aipatzen da, gaur hegoaldia ere bai. Eta zeruan negu egunez, urdin baino urdinago, gaurko egunez parrandarako, aitzakiarik ez dago. Bagatoz jamelingo flautisten moduan, Kalderapekoa ekan eskolan ze suerte, Euskalduntzen jendea aleginean truke, Ni Williams ere ona ekarriko nuke. denak adi-adi, eta geu ere pozik garelako ari, jentetzata humorez, euskaraz kantari. Jentetzata humorez, euskaraz kantari.